Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, Ibai. Arratsaldeon. Bueno, hasi baino lehen eskatuko dizu zure burua pixka eta aurkezte. Vale, ba, ni 26 urteko mutil bat naiz, magisteritza eta INF ikasi dut, eta gaur egun master bat egiten ari naiz, Madrilen, kirol kudakuntza kudaketa ingurukoa. Uh-huh. Non bizi zara eta non bizi izan zara? Vale, gaur egun ni berez bastandara naiz, Eratzun jaioa, eta gero Elizondon bizitua, haunitz urtean zehar. Eta, bueno, gero ja unibertsitate kontua dira eta Soria, Salamanca, Madrilen orain bizi naiz ere bai eta, bueno, atzerrian Australian bizi naiz, bizi izan naiz urte eta erdi. Orain kontatuko diguzu. Zeintzu dira zure afizioak, Ibai, zer duzu gustoko? Bueno, ba, esan bezala, inefikazia dut eta kirolak asko maite ditut, gehien bat futbola eta padela. Futbola gehien bat. Eta bai, hori izango zen afizorik handiena. Eta bidaiatzea ere, ez? Bidaiatzea ere, bai, noski. Zure, bueno, arrazoi baten gatik, oraindik ez dakigun arrazoi baten gatik, atzerrira joan berri izan zara. Nora joan berri izan zara eta zer gatik? Bale, ba, gauza da, lehenengo karrera bukatu nuenean, magisteritza, ja ba, nuen pentsatua, ba, agian atzerrira joan nahi nuela, Tailandera gonen zen pentsatzen, baina azkenean, ba, gogoekin gelditu nintzen, pues, ikasketetan zerbait gehiago egiteko eta INEF-erekin hasi nintzen. Eta INEF bukatu nuenan, ba, bai, esperientzia bat izan nuen atzerrian, ingresa hobetu behar ere bai, gaur egun ere bai oraindik hobetu behar dut, eta Australia joan nintzen urte terri. Urte terri? Bai. Bai, orain galdetuko dizut, Australian nola bizi diren ekonomikoki eta sozialki? Bale, ba, Australia herrialde berri bat da, Europakin aderatuta adibidez, Europako herrialdek askoz ere historia gehiago badute, eta pues, horrek baditu bere alde honak eta alde txarrak, ez? Zuk joaten zan ni Sydneyen bizi nintzen, eta ba, egunerokotasunan ikusten duzu, ba, zutela leko historiko haunitzek, ez? Alderatuta Europako haunitze irirekin. Baina baitu bere alde honak ere bai, eta gauza da, ba, berria denez, ikasi ahal izan dute gauzak nola egin eta nola ez egin, eta ba, adibidez, langabezirik ez dute apenas, eta ekonomikoki nahiko egoera honean daude. Bai, eta zuek nola bizi zineten? Erresa egin zitzaizuen edo zitzaizun egokitzea? Ba, egia da, niri nahiko zaila egin zitzaizela hasieran batez ere. Arata joateko, ba, bueno, ni bezalako jendearen zat, jende gaztearen zat, normalean bi bizatu motarekin joaten dira. Alde batetik work and holiday, lana eta oporrak, deitzen denen bizatua, eta bertzaletik ikasleen bizatuarekin. Ni joan nintzen urtean, duela bi urte zen, eta ba, lana eta oporra ditzen den bizatua lortzea zaila zen. Zut, Espainia guztian, 500 bizatu ematen zirela bakarri momentu horretan, eta nahiko zaila egiten zen. Orduan ni ikasle bizatuarekin joan behar izan nintzen, eta bizatu mota honekin kondizioak zailagoak dire, lan egiteko momentuan. Bizatunekin astean bakarrik 20 ordu lan egita dituzu, bestearekin 40 ordu, langile normal bezala,
eta bueno, baditu bere aldetxarak, eta bueno, eran bezala, orduan, bisatu honekin 20 ordu lan egiten nituen, eta zai egiten zen ba, lana lortzea, enpresa nahiago zuten pertsona bat, bero 20 orduak egiten dituen lana, eta ba, hango bizimoduaren eko garestia da, orduan, ba, 20 ordu lan eginez bakarrik zaia zen. Eta etxe bizitza lortzea zaila egin zitzaizuen, garestia dira etxe bizitzak? Bueno, hemen bizigaren lekuarekin konparatuta ba, nahiko garestia da, nahiz eta orain Madrilen bizi naiz eta Bartzelonako lagunekin hitz eginez ere bai, hango errentak nahiko garestia dira. Baina bai, orokorrean nahiko garestia ziren, zaila izan zen bai aziran lortzea etxe bizitza bizitzeko, horretzen naiz, hasieran pentsatzen nuela, ba, nahi dut azeriko jendearekin bizi, inglesaz praktikatzeko, eta nire kontuz zaiatzen etxe bizitza lortzen. Eta zaiatzen eta zaiatzen, joaten nintzen, ba, handitzen nahi, inspekzioak deitzen denekoa, logela bat lortzeko, interneten ara aurkitzen duzu abisua, ara eta joaten zara, eta bertzea hamar pertsonekin zaude, logela batengatik borrokatzen. Eta gogora egin zen, eta azkenan ba, espainiar batzuekin elkartu, eta pixua lortu nahi genuela, eta bueno, hola egin genuen. Nire lehenbiziko helburua ez zen bete. Bueno, bintzen lortu zenuen, eh? Hori da, bida, hori da uzan. Ibai, Australian bizimodu ezberdina dute. Zer egin zitzaizun deigarriena bizimodu horretatik? Bale, ba, ala da. Bueno, nik egieran Australian nahiko bukaeran haunitz egiten nuen lan, eta bi Australia, bueno, bi Sydney ezagutu nituen. Sydneyeko zati bat, baute, pues, beren filosofia biziaz gozatzea da, lasaitasun batean bizi dira, egoera nahiko honean, ez? Eran bezala ekonomikoki arazongi dagoen herrialde bada, eta pues, egoera horretan bada jendea oso ongi bizi dena. Eta bertzaletik bada, bertza realitate bat, pues, langileen errealitatea, hoien lan kondizioak ez direla ainonak, eta bertze estres handiago bat bizi dutena. Ados. Eta janariarekin, Ibai, badagola plater berezirik edo... Ba, egiaran hori izan zen falta motan duen gauza handitako bat, hemendik, ze, agian hemen norbaitek erango dita hori ez dela hola, baina nik ez nuen ezagutu beren gastronomia garantzitsurik, beren gastronomia propio garantzitsurik. Baute influentzia handia, Australian, no, Sydneyen, Asiako jende kriston pila bizi da, Inglaterako influentzia handia badut ere bai, Ameriketako ere bai, eta baina kontu maten zara, beren gastronomia ez dagoela sobera garatuta. Nire impresio. Ados. Aipatzu duzu bai, lasaiago bizi direla edo zentzu batean. Lanarekin nola dira? Ze lan aldi motea dituzte, edo nola bizi dute lana? Nik komentatzea dizut, nik bizi izan nuen errealitatea. Bai. Orduan, nik ikusi nuen errealitatea izan zen ikasketei agian ez diote horren bertzeko garrantzirik ematen, bada honi jende ikasketak badituenak noski, errealde garatu bada, baina nik ezagutu nituen nahiko jende lan kargu garrantzitsuetan eta ez zutela unibertsitateko ikasketarik, baina esperientzia oso ona bat zutena. Eran bezala bertzalde, lanean nola dira,
denetarik ezagutu nuen. Lan jendea bere egunerokotasunan kriston lana egiten zuena, bere lan kondizioak egunero kriston lana egin behar izaten zidotena, eta ba, bertze persona batzuk pues, bere nogeran gatik pues, lasaiago bizi zirena. Horain pasako gara lanetik bestara. Nola vale. egiten da besta? Nola egiten da besta? Bueno, ni naiz ere pertsonarik aprobozena besta zitze egiteko. Ze gustatzen zai, baina no. Nire eliz lagunekin eta inoiz naiz besta zale ondiena. Baina da bertze puntuetako bat ez zitzaiten ere sobera gustatu. Bueno, egia lan, ezen besta, nire gustatzen zitzaitena gehien bat zinetik zen, egunean zehar bazuten giroa. Zu, han zinien ondartzari garantzitsuna izena du Bondi Beach, eta zu hor egunean zehar joaten zara, eta ikusten duzu kriston giro pollita, amabietan jaztago deuz, baina egunean zehar, amarrak arte, amekak arte, hor gaueko amekak arte joaten zara, eta bada kriston jonde pila, giro pollita, zerbait hartzeko lasai ederrean. Gero besta, gaueko besta erango nizun, ba, Ingalaterrako besta bezala dela. Gaueko diskoteketara, zazpietatik hain zinera tirek izan dituzte, eta goizeko hirutan denak itxita daude. Eta, bueno, hori netako ez dago diferentzia handirik edozein herrialdetan. Beraz, kaleak biziak dira, ez? Komentatzen zenuen giroa bazela egunean zehar. Bueno, nik, eske, hemengo giroarekin konparatuta, nik inoiz ez dut ezagutu benpin Australian eta gero Zelanda Berrian egon nintzen ere bai, eta leku hauetan giro aldetik ezin dut alderatu. Hemengo lekuetan zu irteten zara arratsalde batean eta beti kriston giroa da. Leku hauetan, hemengo hiri hauetan, zu joaten zara eta leku konkretu batzuetan izaten da giro zerbait, baina hemen bezala terrazetan lagunekin zerbait hartzeko, estereko xoa jateko, nik hori ez dut ezagutu. Seguro hango pertsonei galdetzen badiezu, erango dizutela beren errezeta magikoak, bueno, errezetak edo ze plan egin, baina nik hemen bezala inon. Nolako edira izaeraz, Ibai? Australiarrak. Ba, nik erango nizuke, ematen duen konzeptu txar bat dutela eta ez da horrela. Baina nik erango nizuke nora herrialde garatu bat den, ekonomikoki oso arrasongi dauden, nik ikusinen individualismoa nahiko handia zela. Bestaz ezagutzen bat egituzu eta bueno, azkenean arras jatorak dire, irekiak, baina gero egunerokotasunean individualismoa handi bat bizi dute. Eta nik uste dut hori, bueno, ez dakit, azkenean ez dakit zein den arrazoia, baina da nik izan nuen sensazioa. Eta la ere lortu zenuten nango jendearekin harremanak sortzea, edo? Bai, bueno, niri hasieran hitz egin dugunen arira ere bai, ni hasieran nahiko kostatu izan zitzaiten lan finko bat lortzea, orduak ematen zizkidatena, eta bueno, ni futbolan jokatzen dut, eta erran nuen, ba, hasioa nahi zemen futbolan ere bai. Eta ba, hango talde batekin kontaktuan jarri nintzen, eta bueno, talde honek lortu zian lan bat, finkoa, orduak ematen zizkidatena, eta lan hau izan zen ere bai, egitan hango jendarekin harremanak edukitzen izatea eragin zidana. Eta hori izan zen momentua egitan hango jendearekin kontaktuan jarri nintzena, eta zen zen galdera? Hango lagunak edo egin zen ditu. Bai, bueno, hau izan zen nire era, hango jendea laguna egiteko. Ados, esango zenuke bizitzeko toki atsegina dela? Bai. Bai. Araz atsegina da, gauza da, zer egoeretan joaten zaren. Azken finean nik hemen ezagutu eta hemen jende mendikarata joaten dena, inolako arazori gabe, zure ikasketekin, baina gero taberna batean, konstruzioan, olako lanak egin bat dituzuna, ez da duz gertatzen, baina bueno, ezagutu jendeare bai, bertze helburu batzuekin edo espektatiba batzuekin joaten zena, eta zaila da lortzea. Gero jende gehienak ez inolako arazorik horrelako lanetan ibiltzeko eta esperientzia bizitzeko ikaragarria dela.
diren alde onak eta ez ainona. Vale. Hasiko naiz alde txarekin, gero bukatzeko alde honekin. Ongi. Alde txarak erran duten bezala, ba, hasieran historia honitz ez duen herrialde bat dela, badu historia, baina erran dut, Europarekin konparatuz, orduan, zu iriti barrena joaten zarekin, kontu maten zara, azken finean zinei, aste bat baino gutxiagoan, lau egunetan ikusten duzula gauz garrantzitsua, gutxiagoetan, seguraski. Orduan, ba, bueno, irizena momentu batzutan, erraten duzula, iria berez ez da horren bertzekoa. Gero bertzaletik ere bai, gastronomia. Bueno, ez dut deus kritikatzen hango gastronomia, baizik eta falta motatzen duela hemengo janaria, nire amare eta matxiren janaria, eta hori aletxar bat izan zen. Eta alde ona, ba, Australia kriston herrialdea dela, orduan, ba, bueno, azkeneko, egon nintzen azkeneko hilabetean, izan duen aukera Australiako ekialde kosta guztia ezagutzeko, eta kontu maten zara dela kriston herrialdea. Kriston paisajeak, eta orokorrean arras bizikalitate ona badutela edo edukitzen aduzula. Suposatzen dut, toki asko bisitatu zenituela, ez? Esaten ari zinen moduan. Zein izan zen, gehien gustatu zitzaizuna? Bale. Enuke jakingon zinekin gelditu, baina Zelanda Berria kriston pila gustatu zitzaiten. Gero Filipinak ere bai egon nintzen eta kriston pila, Australia noski. Eta, bueno, hiru jakin geldituko nintzen. Eta lagun batzuekin bultatuko bazina orain Australiara, zei bilbide pentsatuko zenuke edo, zei bilbide prestatuko zenieke? Bueno, nire lagun batzuk joan behar balia nik gabe, nik erango neke, nik ezagutu nena kristona izan zela. Ekialdeko kosta, guk Kernsetik egin genuen, Kernsetik Melbourne eraino, jaren ez da nago seguro zenba kilometro ziren, baina kriston kilometro pila, lau mila agian. Eta, bueno, nirekin joan behar balira, nik agian bertze kosta egingo nuke, bertzaldea, mendebaldeko zatia, edo erdialdean badago Uluru izeneko mendi bat, munduko harrizko, bueno, harria den mendirik handiena, eta ikusgarria da, ikusten mozuen interneten, eta hori gustatuko litzatak egitea. Osegi, zer zaletasun dituzte bertan? Australian? Bai. Orokorrean, bizikalitate ona baduten ez, benpin jende honitzek, kirolari eta osasunari garantzia handia ematen diote. Orduan ikusten duzuan jende gehienak, gimnasioa joaten dira egunekotasunean, yoga eta olako aktibitateak egiten dituztela. Eta, bueno, hauniz jendek badu, bueno, joera bat osasunaren aldekoa. Eta haien artean nola harremantzen dira? Hemengo kuadrilekin konparatzen baditugu edo ze harreman mota izaten dute? Nik erratu dizut ezagutu dutena. Orduan, nik ez dakit nola gaztetatik heldutelaino nola izaten den beraien arteko errazioa. Nik erratu dizut, nik hango jendearekin futbol talde batean edo ezagutu dituen beste pertsona batzuekin izaten dituen harremanak eta ikusi dituen harremanak. Erran izuten bezala, nik ikusi nuena da egoera ekonomiko eta egoera sozial oso hon bat edukiarren individualismoa handia badela. Bakoitzak bere bizia azkenean eta jazta. Ekarekin ateratzeko beste egitera agian ongi, baina gero ez dakit. Ikusenen nahiko gutza harreman egin aldetik. Horren, ez dakit erantzuten duten, baina... Bai, osongi. Eta kanpotarrak nola ikusten gaituzte? Kanpotarrak? Bueno, azken finean horre ere bai denak kanpotarra dire. Inglesak aietu zirekan arata aborigenak zaben eta ingelesek konkistatu zuten Australia. Eta, ez dakit, nik uste nahiko irekita daudela, zezu joate mazara Sydneyera. Nile miziko eguna ailegatu nintzen dikan, Sydneyko zentrora joan nintzen.
Townhall deitzen dena. Eta nik enekien Australian nintzen edo Asiako herrialde batean, ze kriston asiatuko pila bat ziren. Bai. Eta horan ez dakit, da bereien kriston multikulturalitatea bada, eta errango nuke zuten da inolako arazorik. Ongi ez? Bai, egia da bai. Itzuliko zara berriro, itzuli nahi duzu? Bai, momentu batean gustatuko litzaidake, baina mundua ere bai kristona da, eta handia bai, arraza handia da, eta gustatuko litzaidake bertzeleku batzuk gehiago ikustea, Ego Amerikan ez zinuz egon, eta bertzeleku batzuk. Ibai, kontatuko zen egunke anekdotaren bat. Anekdotaren bat? Bai. Ba, bueno. Kontatzen dut bat, izan zela, Australia bukatu ondotik, egon nintzen lau hilabeten zehar bidaiatzen, Zelanda Berria, Australia, eta gero Ego Asiako herrialde batzuetan. Eta hori itzen naiz, Kanboiatik Laosera pasatzekin, Kanboiako aldean kartera bat utzi nuen, atzen dut zitzaidan. Eta gainera justo Laoseko immigrazioan araz estriktua ziren, ez? Pasatzeko, ezen soberarexa. Eta hori, atzen dut zuten Kanboian kartera bat, herrialde ezberdinetako diru hau nintzekin, diruakin eta gauz ezberdinekin. Bazuten eko garantzean eta koainera. Orduan, aiatu nintzen Laosera, eta Laoserako login barruen lekura aiatzekin konturatu nintzen, atzen duan izago. Eta ja, baneken gutxi garen nuen atzen duan nintzen, ez? Kanboiako aldean. Orduan, hor komentatu nien, eta nik eraten nahi. Kanboian, kriston pobrezia, ez dakit, ez dut uste lortuko dutenik. Eta bai, urrengo gunean hor ekarri ziaten, eta gaina izan zen, kriston, oza, hori nik hau nintzen ratu lagunekin, hori Madrilen edo Bartzelanen pasatzen zait, atzen zait banku batean, eta nik eskua jokatuko nuke hori zela ongo. Eta bila, Kanboian, nahiko pobrezia handiagoa dutela. Ze polita. Bai, gara, bai. Anekdota polita. Zoran jo bai zertan ari zara, esan duzu Madrilen zan ditzara master bat egiten. Bai, orain Madrilen kirol kudeakuntza inguruko master bat egiten ari naiz, kudeakuntza inguruan lan egin nahiko nuke etorkizunean, eta hori, ekaina arte teoria ematen ari gara, eta gero praktikak heldu zaizkit. Osangi. Aipatu zu pixkati bai, baina zer izan zen gehien faltan bota zen duena, amatxi eta maren januariaz aparte, Australian? Ba, bueno, januariaz aparte, gehien botatzen zenuena faltan zen, ze azkenean Australian nintzen, ez? Orduan ez nuen sentitzen ingalateran egoten man nintzen bezala, edo herrialde hurbilago batean. Ni alata joan nintzelikan, egon nintzen urte baino gehiago, etxera itzuli gabe. Eta han zaurikan egiten nabaritzen duzu zure jendetik urrun zabela. Orduan gehien faltan bota duena izan zen familia eta lagunak. Eta ja, amaitzeko, azkeneko galderak, gure ikusentzulei nola salduko zenieke Australia? Ba, bueno, azkenean nik uste dut esperientzia arraz interesgarri bat dela. Herrialde bezala, turista bezala ere bai, bisitatzeko, ze kriston palajeak badire, pasaba da. Eta bidai nahiko interesgarri zetal da. Bertzalde, jende gaztagoren txat, bertzen modu batean bidaiatu nahi duena. Modu honetara, kriston herrialde bat ezagutzatik aparte, esperientzia personal hori ere bai, nire txat arraz garantzitsua izan zen, eta nik uste dut zein txat ere bai. Berrin du Ingalaterra, Australia, edo zein herrietan, zu horrelako esperientzia bat eduki behar duzunean, hau nintzik azten duzu. Egunerokotasuneko edo zer gauzekin, zuk zure kabuz, gauzak egin bada dituzu, eta zuk lortu alituzu gauztiak. Orduan, ez dakit, nik uste dut eldutzeko esperientzia arraz garantzitsua da. Bai, ez? Bai. Eta atzerrira joan nahi duen pertsona bati edo zalantzan dagoen pertsona bati ze aholku emango zenioke? Atzerrian dagoena. Ez, atzerra joan nahi duena. Joan nahi duena. Bai, zalantzan dabilen pertsona bat. Bueno, azken finean, pertsonen arabera ere, ez? Batzutan pertsonak
ziurtasun gehiago badute erabakik hartzeko orduan, beste batzuk ez, nik uste erabakik hartu behar dira momentu batean edo bertzean. Eta zu adibidez gehiago dudatzen baduzu, agian personal bezala normalean gehiago dudatzen duzu, erabaki hartu eta kito. Segura aski noiz ez zara egongo ehuneko egunean ziur, baina horrela ehuneko egunean ziur egotera itxaron nahi baduzu, inoiz ez zara itxikon puntu horretara, hasi que momentu batean hausartu gara zara eta piztinera gota gara zara. Oso, ongi, joi, bai, mi esker gurekin partekatzeagatik, esperientzia hau. Zuri asko. Saio hau, Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.